Urak ez omen du kolorerik, zaporerik eta ez da usainik ere, baina tamalez ez da beti horrela izaten. Normalean guk zikintzen dugulako. Hala ere, bada oraindik borondate honek. Tolosan izan da Gartxotun zain, Oria ibaia garbitzeko auzolanean. Ikusi. Poltsa eta guanteak hartuta Tolosako Oria ibaia inguruan gaude gaur, udalak eta gazteek elkarlanean ibaia garbitzeko antolatutako auzolana ezagutzeko. Euskal Herri ederra biltzen duten ibaiak ebai garbi mantendu barria eta gu gaur asmorrekin gatoz. Baze! Hementxe bildu ditu nire generazioko 3 gazte eta naizate hemen Oria ibaian gaur. Eskolak esan digu etortzeko eta gaude pixka zikinkeria garbitzen. Lurretik aurkitzen duna ibaien ertzen eta hola. Eta zikinkeria asko aldago. Gehiegi. Hor bolsan ze harrapatu bezu ez, ze zikinkeri klase? Poltsak, naranjatakoa, pata batzuk, Plastikoa. Plastikoaz aparte ze aurkitu ez, hola, aurkitu zuen gauza kurioson bat? galtzak. Galtzak? Hoi zeinek galduko zitu. Usaget. Kotxen zatik, piezak eta dena. Gaurko auzolana bezalako akzio txikiak laguntza dute kontzientziatzen o... Bai, laguntza asko, jendeak ikusteo txikinak ja jasotzen, orduan handik kontzientziatu iteia eta nahi baute aldute etorri laguntza. Ustezu, gaztiak eredu eta haupa jende gaztia eta hemen iten nahi gehan garbik eta lana bai. Haupagu! Gaztetxo asko da, baina heldu bat ere identifikatu du eta hau zeo ze importatea izango da. Egunon, zu altzea Patxi. Bai, ni naiz bai. Kontatu jazu pixkat, ekimen hau nola jaio dan, eta zeatik, eta... Jaiotzen da, erreka zerrin da daukagulako. Zuta ni Patxi oraindik gazte mantentzega, baina hemen ingurua beiratuta gaztetxo asko ikusten ez, eta behar aldute bai inguruan dakaguna zaintzeko kontzientziazio puntu hori, eta honek laguntzaldi hortan. Hanik uste baietz, berehala konturatzen dira zerk eragin duen hau, ezta? Ez dela beste batek egina, guk azkenean gure akzio txikiekin egiten dugula guzti hau. Bakoitzak egin behar du bere lantxo txiki hori, ezta? Eta danon arten ziur nago emaitza oso potoloak lortuko ditugula. Hoixe, bagu laneagoa. Hau bai kuriosua, bera zarrapatu duen, pintzakin pintza. Kristalare bai! Bai, hemen bai, amurrai kuriosua. Guk kostiente algea zikintzen dugu guztia. Orokorren ez dugu pentsatzen hortaz botatzen dugunen. Bakarrik botatzen dugu eta zakitxo. Sustatu inbar dugu jendeai zikinkeriaz botatzeko eta horrelako gauzak eta gukoi hortaz ez geha arduratzen. Bakarrik arduratzea gurea ondo iteaz eta jesta. Ikustezu horre, bizitza lekzio handia gazte batek emana. Arrazoia. Tolosaldian zaborrare ibaian lepo jaso deu eta aber gaztiak, ibaiak nola mantendu behar dira? Garbi! Hoi da!